Nire izena adion da, eta ba, pixkat daukun dugu izan. Eskola ondo, pixkat oso jende asko ez dautezu, da oso ona buka horai asko ikastezu. Irakaslie pixkat empanauta da, baina makina da, bola enroia idea, natura da. Aktibidadik, ba, dana batea egiteko da horren oso ondo gotea, etxinoti baina asko zobeto. Familiekin desente ondo, itzeite be, da ondo tokazat, semi hogei urteko ba, ondo moldatzen izbeakin. Takilar nire horre ba, oso herri politxe iritzat, jende asko, hola, jende lau buko die, da gabetan pixka peligrosi gomen da, mundik ez da git, jaleo batzuk topaito bile, baina bueno, ondo moldatzen gara.